Maier, zorionak zure lehenengo garaipena gaurkoan lezamako ziklorrozean, ez bakar junior maian, baita ere open maiako lasterketa irabazi zu lasterketan nagusia, zer moduz junta eguna? Oso gustoa, bai, oso pozin hau indako karrerakin. Nahiko gogorra izan da, zirkuitoa, eta bueno, asiran taldetxo bat jungea, eta bueno, lehenengoak tartetxo bat ate hau, baina bueno, gero remontatzen juna ez, eta azkenen harrapatu indiot, eta bueno, gero azkenen ba, indarrakin aurkitu naiz eta atzen utziet eta azkenen ba, garaipena lortuet. Beste garaipen bat zuen, txat jodorrentzat, zein da zuen sekretua elitei hain erraz irabazteko? Ez dakit, ba, saiatu eta ba, dena ematea, denbora guen. Nola ikusten dituzu aurrengo karrerak, ja, zekloz giroak gehiago sumatzen dugu, karrera handiagoak, jende gehiagorekin, hori ere, bueno, eskat urduritasuna eta nervioak ere handituko ditu. Bueno, gogotxu, a ber, urduritasuna beti, baino ondo ematen nik uste, azkenen gustatzen daitena da eta gustu daiteten zerbait. Zorionak. Eskerrik asko.